formatu eta eduki berri bat sortu behar genuen uraren krisiaren inguruan. Eta sare sozialako 21. mendeko oinarria izanik horiek erabiltzea erabaki genuen. Twitter erabilita txioari bat sortu genuen fikziozko istorio bat kontatzeko eta sinesgarritasuna lortzeko Jon Aialde pertsonaia asmatu genuen. I'm at war with my emotions. I'm at war with they enforce me. Trying to fight for what's right and got sidetracked. Where your mind at? Gidoia egia esan lehenengo bertsioarekin konparatu zainbat aldaketa egon dira. Izan ere sineskortasuna bilatu dugulako eta hortaz aparte publikoaren arreta erakartzeko. Ondorioz lehen bertsiotik orain dugun bertsiora olako oreka bat bilatu dugu. Where's one that was lonely, but I'm ready and waiting for my day of salvation and I'm patient. Abenduan aspaldi sortutako Twitter batean argitaratu genuen hainbat zio, pertsonaia izango balitz bezala egiten, eta orain urtarrilaren 21-tik 23 bitartean sortutako txioari hau argitaratu egin dugu. Uste dugu gure proiekturako oso garrantzitsua dela sinesgarritasuna eta horretarako aktore onak bilatu behar izan ditugu eta lan hori oso ondo bete dute. Gure proiektuan influencerrak garrantzi handia daukate, azkenian eurak dira edapenaren lan egingo dutenak eta euren eskuetan egongo da gure proiektuaren arrakasta. Eurekin Twitterren bidez kontaktuan jarri gara, mezu pribatuen bidez, eta gehienak dira euskal komunitatean aktibotasun handia daukatenak, hau da jarritzaile asko. Ikusi duzuen moduan, erabilitako dokumentazio grafiko guztiak, bideoak eta argazkiak, estetika amateur bat daukate, eta hori justifikazio bat dauka ere. Batez ere, sinesgarritasun puntu hori lortzeko. Argitaratzen baditugu argazki edo bideoak guztiz tratauak, nabariko da historio ez real bat dela, ez? Orduan, sinesgarritasun hori lortzeko, hori estetika amateur bat erabili dugu. Historia asko laburbildu izango litzake gure protagonista egun batean hitzartzen dela eta bat-batean ohartzen da ez duela ura. Gero, orduak igarotzen dira eta ohartzen da nola ura gaur egun oso errez lortzen dugula, baina ez dugula asko aprobetxatzen eta asko zagutzen dugula. Kontuan izan behar du gaur egun ikusentzunezkoak gehien kontsumitzen den lekua mugikorrak direla eta horrezegatik formatu panoramikoak ez dira ia erabiltzen mugikorretan eta horrezegatik erabiltzen dira gehien formatu vertikal hauek, zuek ikusi duzuen formatu vertikalak.